Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian 11ko platotik irten gara eta Nafarroara egin dugu salto. Parlamentuan gaude, lurralde honetako aktualitateari eutsi eta azken garaietako gai esanguratsuenei buruz mintzatzeko. Eta horretarako, Laura Aznal, Nafarroako Parlamentuko EH Bilduko bozeramailearekin arituko gara hizketen. Arratsaldeon eta mila esker elkarrizketa gonbidapena onartu izanagatik. Arratsaldeon, plazera handi bat. 2 urte igaro dira da, Nafarroako Parlamentua martxan jarri zenetik iaia, nola baloratuko zenuke orain arteko ibilbide hau? Hasteko esan behar dut legegintzaldi honetako 2 urte hauek intentsoak izan dira eta oso intentsoak izaten ari dira. Nik uste dut aurreko legegintzaldiaren lanari jarraipena eman diogu eta bi aurrekontu akordio lortu ditugu legegintzaldi honetan, baina ja guztira 10 aurrekontu akordioa dira eskuinari gabe. Eskuina txokoan dago momentuz, nik uste dut oso berri ona dela Nafar jendartearentzat, eta gure lanarekin beti bezala nik uste dut eskubideak zabaldu egin ditugu, hezkuntzan, gizarte eskubidetan, pentsioak duintzeko lan egin dugu, tokiko entitateen finantziatzioa handitzeko, euskararen inguruan, helduen euskalduntzearen doakotasunearen bidean, eredu bat sortzeko Nafarroako eremu ez euskaldunean, euskarazko hedabidentzako diru laguntzak handitzeko, eta hainbat arlotan gizarte eskubidetan esate baterako etxez etxe zerbitzuan, eguneko zentroak, eta bar, zeren ikuste dut Euskal Herria Bildu erabakigarria denean jendeak irabazten du. Nik uste dut jendeak ikusten duela, egiten ari garen lana, eta balioan jartzen ari dela, eta horrek zalantzarik gabe ematen digu indarra etorkizunari begira. Parlamentua ez ezik Nafarroako gobernuaren erdibideari igarotzear dago eta EH Bildu abstenitu egin zen inbestidura saio horretan, horri esker izendatu zenuten Maria Txibite presidente. Azken 2 urte hauei begira, erabaki zuzena zelakoan zaudete? Nik esango nuke bide zuzenean gaudela, bai gobernu honetan, bai Madrilgo gobernuan, Euskal Herria Bilduk beti ikusi du aukera leihoa. Hemen Nafarroan modu batean eredugarriak izan garela pentsatzen dut, zeren argi geratu da Euskal Herria Bildu gai dela ezberdinekin adosteko. Eta esan bezala, eskuinak ez dauka eraginik Nafarroako politika publiketan, hori oso garrantzitsua dela pentsatzen dut, eta esan bezala jendeak irabazten du. Posiblea da, beste interes batzuk kanpoan gelditzen direnean, interes partidistak esate baterako, gai gara adosteko eta aurrera egiteko. Eta nik uste dut hemen Nafarroan gai izan garela hori egiteko, eta horregatik diot eredugarriak gara. Aukera lehioa aipatu duzu, aukera lehio horretan etorkizun batean balizko koalizio gobernuak eta irudikatzen balin badituzu. Aukera legoke EH Bildu eta PSN gobernu berearen barnean ikusteko zuen ustez, ze Maria Txibitek adibidez duela hilabete bat edo egin zuen elkarrizketan, aipatu zuen bera liderra zen gobernu batean, momentuz ez zuela EH Bilduko kontseilaririk ikusten, ezakit zuek hori nola kokatzen duzuen? Bueno, Euskal Herria Bilduren bokazioa eraldatzailea da, hori hasteko. Baina Euskal Herria Bilduk gobernatzeko bokazioa ere badauka. Beraz, azken denboraldian batzutan, elkarrizketa batzuetan, ikusten ditudan adierazpenak edo esaldiak, nik uste dut tokiz kanpo daudela, zeren etorkizunean, ez da izango Txibite lehendakariak hortzimugan ikusten duena edo Naparburu batzarrek pentsatzen duena gertatuko dena. Zalantzarik gabe, etorkizunean izango da jendeak erabakiko duena. Eta oraindik asko falta da, 2027ra iristeko, lan handia daukagu aurretik,
parlamentu honetara etorriko dira oso lege garrantzitsuak, osasun legea etorriko da, industriaren legea, despopulazioaren inguruko legea. Esan bezala, orain Ekuadorrean gaude, baina kriston lana daukagu aurretik, horregatik gu gurera, guk lan egiten jarraituko dugu, eta 2027 iritsiko denean, esan bezala, jendeak esango du, non pentsatzen du norberak egon behar dugun tokian zein den. Aktualitateko hainbat gairi helduko diogu orain, eta alde batetik motivazio politikoko biktimen aitortzaren inguruan galdera batzuk egin nahi nizkizuke, Nafarroan horren bidean egiten ari zareten lanean. Azken aitortzak gainera, tortura biktimenak izan dira, aurreko astean 21 eta azken egunetan beste 2 pertsona aitortu dira. Kostatu eginda torturatuei ere biktima izendapen hori ematea? Zalantzarik gabe oso zaila da, oso bide komplikatua izan dela esango nuke, baina komentatzen duzun moduan, aurreko astean 21 pertsona gehiago, aste honetan bertan 2 pertsona gehiago, azkenean lortu dute errekonozimendua. Haiek izan dira urte luzez, hamarkada luzez, izan dira biktimak ahaztuta egon direnak eta izkutatuta. Agerian geratu da, azken denboraldian tortura sistematikoa izan dela Nafarroan, bakarrik ikusi dugu izebergen punta, besterik ez. Guk balioan jarri nahi dugu egindako bidea, bazen garaia, benetan bazen garaia, baina pentsatzen dugu oraindik asko falta da benetazko bizikidetza lortzeko, bide bat luze dagoelako eta asko egiteko dagoela oraindik, baina esan bezala oso berri ona iruditzen zaigu eta balioan jartzen dugu egindako lana. Eta bide luze horretan, biktima ezberdinen aitortzetan, zeintzuk dira eman beharko lirateken hurrengo pausak, aipatu duzun bizikidetza horretan aurrera egin nahi badugu? Pues beti esaten duguna, biktima guztientzako egia, aitortza eta erreparazioa lortzeko. Hori lortzeko neurri guztiak hartu behar dira. Hori izan behar da gure helburua eta zalantzarik gabe Euskal Herria Bildutik lan egiten jarraituko dugu hori horrela izateko, benetazko bizikidetza lortzeko. Gizarte aldarrikapen eta protestei erreparatuko diogu orain, azken garaietako auzi esanguratsuenetako bati buruz galdetu nahi nizuke, Arostegiaren inguruan gertatu denari buruz, maiatzaren 19 eta 23 bitarte, epaiketa batzuk izan dira, baztango 7 bizilagun epaitu dituzte, eta horren inguruko zure iritzia jakin nahi nuke, adierazpen askatasuna urratzen dute halako epaiek edo nola ikus genezake halako egoera bat? Hasteko esatea Euskal Herria Bildu saiatzen da beti kaleko aldarrikapenak instituzioetara ekartzea. Egin dugu osasungintzaren arloan, egiten dugu pentsionen arloan, eta Arostegian gertatu zena 2015 urtean UPNren eskutik sortu zen makroproiektu hori. Uste dut zirela 288 etxe bizitza, luxuzko hotel bat, Lekarozko herriak eta Baztango herriak argi utzi zuten ez zutela nahi haien borondatearen kontrako proiektu bat zela, ez da herrien borondatea errespetatu eta gainera komentatzen duzuna orain antolatutako talde kriminal bat izatea leporatzea, 3 urteko espetxe zigorrak, 55.000 euroko isuna jartzea, guztiz desproporzionatuta da. Hasteko gure elkartasun osoa, egunero, egon gara hor haiekin, eta, absoluzioa besterik ez irudikatzen dugu irtenbide bezala, zeren herri mugimendua, herri protesta ezin da kriminalizatu. Beraz, bere garaian ere gaia izan zen desadostasun puntu handi bat, aldaketa gobernuarekin ere, eta Euskal Herria Bildutik izan zen desadostasun handia, eta benetan espero dugu argitzea eta absoluziora iristea.
Euskarari dagokionez bestalde, alor ezberdinetan duen espazioari buruz galdera batzuk. Alde batetik, lanpostu publikoetarako hizkuntza eskakizunei dagokiena. Nafarroako gobernuak hainbat profil elebidun berri plazaratu ditu, 258 izan ziren maiatza hasieran, baina beti ere zonifikazioaren araberakoak eta askorentzat ez dira nahikoa eta oso epe luzera inplantatuko direnak. Zein iritzi duzu prozesu guzti horren inguruan? Asko luzatzen dela iruditzen zaizu? Asko luzatzen da, oso zaila da guretzat, Euskal Herria Bildurentzat zaila da Euskararen inguruan aurrera pausoak lortzea gobernutik. Oso argi daude gobernuarekin dauzkagun desadostasunak. Hizkuntz politikak dira bat. Fiskalitatea da beste bat, azpiegitura handiak beste bat, baina Euskararen arloan zaila da PSN mugitzea, eta, bueno, esan behar dut, alata guztiz ere mugimenduak egon dira motelak, ez direla batere nahikoak, Euskal Herria Bildu beti defendatuko du zonifikazioa gainditu behar dugula, baina benetan zaila dela eta horretarako kaleko indarra bai behar dugu. Parlamentu honetan dauden gehiengoak ezagunak dira, eta kalea oso beharrezkoa, baina ni baikorra naiz. Eta benetan espero dut aurrera pauso handiago egotea, zeren gure hizkuntza da eta merezi du beste toki batean egotea Nafarroan, eta esan bezala eskubideak ezin dira zonifikatu eta euskaraz ere ez. Gai honen baitan, ez Nafarroan, baina Euskal Autonomia Erkidegoan, EH Bilduk aste honetan bertan enplegu legea moldatzeko proposamen bat egin du, lanbide publiko guztietan hizkuntza eskakizun bera izateko euskara eta gaztelaniarena. Errealitate administratiboa ezberdina dela ikusita kontutan izanik ere, posible litzateke antzerako zerbait planteatzea Nafarroan epe luzean balitz ere, hori da izan daiteke helburu ezakitu. Oso baikorrak bagara, epe luzean agian bai, baina momentu honetan dauzkagun gehiengoekin hemen parlamentuan eta hemen edozein aurrera pauso kostatzen da asko. Nik uste dut bi realitate oso ezberdinak direla, baina, bueno, ni baikorra naiz eta denborak esango du. Aurrera pausoak txikiak eta kostatu egiten dira aipatu berri duzu, eta euskarak hezkuntzan bizi duen egoerari dagokionez agian aste honetan parlamentuan gertatu dena horren isla izan daiteke, ze mozio bat ez da aurrera atera, nun adibidez, besteak beste aldarrikatzen zen PAI programa, ingelesak hezkuntzan duen espazioa antolatzen duen lege horren, ebaluazio bat eskatzen zuen, eta zuek mozio horren alde bozkatu zenuten, baina adibidez PSNek aurkako bozka jaso zuen. Zein da gai honen inguruan argi pixka bat ematen baldin badiguzu gai honen inguruan? Hori da oso adibide ona jarri duzuna oraintxe bertan, gertatu zena mozioarekin esate baterako. PAI programa sortu zen euskarazko matrikulazioak murrizteko. Hori argi eta garbi esan behar dugu. Eta gainera, bere garaian, Barzinak berak esan zuen, euskara kaltetzeko sortu zen programa bat, baina ezke gainera porrot programa izan da. Eneka Maiz, gure lankideak oso ongi azaldu zuen. Porrota bikoitza, zeren ikaslek ez dute lortzen maila ingelesez ja, beste gaiak ulertzeko, beraz, ingelesa maila ez da lortzen. Eta gero sakontzeko eta ulertzeko beste gaiak ezin da hizkuntz nola esaten da, behikularra izan. Eta ez dira gutxi izan, egon diren eskaerak PAI programatik ateratzeko. Argi geratzen delako porrota dela, baina hala eta guztiz ere UPN eta PSN temati jarraitzen dute gaiarekin. Horregatik diot oso adibide ona da azaltzeko ze zaila den batzutan aurrera pausoak lortzea. Euskara alde batera utzita, etxe bizitzari dagokionez, zer esan handia sortzen duenek herritarren artean, sarbidea gizartearen arduran nagusienetako bat delako. Pasaden maiatzaren 19an Nafarroan 21 udalerri ofizialki eremu tentsionatu izendatu zituzten,
Nola baloratzen duzu erabaki hau eta lehenengo pausu bat izan daiteke prezioak kontrolatzeko edo zein pausu gehiago eman beharko genituzke bide honetan? Nik balioan jarri nahi dut hartutako neurri hori gurekin adostu zela ere, eta argi dago etxebizitza jendartearen kezkarik nagusienetariko bat dela. Beraz, alokairuen prezioak murriztu, mugatu behar dira, hori bai dela Euskal Herria Bilduren lehentasun bat. Eta orain gobernatzen ari garen udaletan, lan egiten ari gara planak garatzeko hori posiblea izateko. Egia esan da, adierazpen horretan, kanpoan gelditu ziren 2.000 biztanle baino gutxiagoko udalak, eta Euskal Herria Bildutik lan egite jarretze dugu landa eremua kontuan hartzeko, zeren hori da 80% baino gehiagoko udalak. Jende asko, eta ezin dugu landa eremua ahaztu, eta ezin dugu landa eremua abandonatu. Beraz, esate baterako hemen Iruñan, gobernatzen ari garen udalean, etxeko lanak eginda dauzkagu aurrera egiteko eta helburu horrekin, azken finean, alokairuen prezioak murrizteko eta etxebizitzaren eskubidea bermatzeko. Iruña aipatu berri duzu, etxebizitza eta zaurgarritasuna uztartzen dituen kasu baten inguruan aste honetan gertatu berri denaren inguruan aipamen bat, pasa den astean ekainaren 11an etxegabetze bat gauzatu da Iruñean, aurreko astean hilaren 4an atzeratzea lortu zen etxegabetze hori Espainiako poliziak batean egin duena. Zein erantzukizun dute erakunde publikoek halako kasuetan badakitu dalak alokairu alternatiba bat eman ziola, baina adibidez kasu honetan ez du astirik izan gauzatzeko ere. Zer egin daiteke horrelako kasuetan? Bueno, erantzukizuna da argia batzutan hartzen dira neurri paliatiboak, baina hori ez da irtenbidea. Irtenbidea da etxebizitzaren eskubidea bermatzea, jende guztiontzat. Eta nola bermatzen da hori, komentatu duguna etxebizitzan hartzen diren politikekin, eskubidea bermatu behar da, eta gero, claro, badaude kasuistika anitza, eta hiri handietan, agian zailago da gai batzuk konpontzea, baina hala ere guretzat, Euskal Herria Bildurentzat, lehentasunezkoa da. Ezin da kanporaketak egon, gaur egun, ezin dira etxebizitzak hutsak egon, eta bitartean jende etxebizitzari gabe. Beraz esan bezala jendearen kezkak, gure kezkak dira, eta esan bezala jendearen aldarrikapenak eta arazoak instituzioetara ekartzen saiatzen ari gara, eta lan egiten jarretuko dugu. Industriaren egoera ere, Nafarroan pilpilean dagoen kontu bat da, azken hilabeteotan hainbat lantegiren itxierak jakinarazi dituzte, izan Suntsundegi, izan orain BSH. Nola iritsi gara honelako egoera, industriaren egoera honetaraino? Egoera nahiko kezkagarria da, bai, nahiz eta askotan entzuten dugu, eta gainera egia da, makrodatuak onak direla termino orokorrean. Baina gero, badaukagu Suntsundegi, 300 piko langilekin zuzenki, gero hornitzailetan badaude gehiago, BSH-rekin gertatzen ari dena, nanok itxi du ere, guztira nik esango nuke 1000 langile baino gehiago, eta nahiz eta makrodatu horiek onak izan, gero errealitatea da zaila. Beraz, nik uste dut alde batetik deslokalizazioa da oso arazo handia, deslokalizazioarengatik alde egin nahi du BSH, eta alde egingo du BSH, deslokalizazioarengatik nano enpresak itxi du, eta gero neurriak hartzeko unean, batzutan egia da Euskal Herria Bildu bakarrik geratzen dela parlamentu honetan. Nik uste dut neurri ausartak hartu behar direla deslokalizazioaren kontra, eta ulertu behar dugu ere hiperglobalizazio honetan gero eta zailago izanen dela egoera enpresa batzuentzako. Beraz,
beste negozio mota aztertu behar dugu, langileak birkualifikatu behar dugu, eta orain etorriko da parlamentu horrentara industriaren legea, ikusiko dugu zein neurrian aukera bat izango den, edo zen olako ambizio maila etorriko den lege hori parlamentu honetara, gure aldetik saiatuko gara lege hori aberasten eta proposamenak egiten hori ez errepikatzeko edo olako egoerak zailtzeko. Ze proposamen, ze berrikuntza sartuko zenituzkete balizko industria lege horretan? Bueno, alde batetik deskarbonizazioa da erronka. Baina esan bezala, orain iristen ari dira negozio berri batzuk eta badaukagu langile asko, Nafarroan oso kualifikatuak, esperientzia handikoak, eta nik uste dut langileetan zentratutako politika industriala beharrezkoa dela. Eta esan bezala, diru laguntzak ematen diren, enpresentzako diru laguntzak ezartzen diren, nik uste dut baldintzak jarri behar direla eta eskatu behar zaie gure lurraldearekiko konpromiso bat, enpleguarekiko konpromiso bat, eta hori dena nik uste dut aztertu behar dela ambizioarekin eta legearen eztabaidan kontuan hartu beharko dugula pentsatzen dut. BSH-ren kasu konkretuan, datorren ekainaren 17tik aurrera dago aurreikusita itxiera, saiakerak egin dira alde ezberdinetatik horiek egiteko eta atzeratzeko ere, enpresa komitea Europan izan da azken egunetan ere, Nafar gobernuak ere bere esfortzuak egin dituela jakinarazi du. Nahikoa eginda, zerbait gehiago egin zitekeen hau ekiditeko? Nik onartu behar dut ahaleginak egin direla gobernuaren partez, eta onartzen dut arazorik gabe. Claro, baina aukera badago enpresa bat galerarik ez duena. Irabazten ari da, dirua. Aukera badago enpresa hori egun batetik bestera alde egitea, eta legalki ezin badugu ez ere egin, handago arazoa. Horregatik diot, nik uste dut, ezarri behar dugula neurri batzuk hori ez gertatzeko. Edo esate baterako jaso badituzte diru laguntza publikoak, eseri beharko dugu eta agian itzuli beharko du. Baina ezin da doainik izan enpresa batentzako olakoa egitea, langileak ahaztea eta esan bezala konpromisorik izan gabe gure herrialdekin, enpleguarekin, langileekin, hori ez da posible izan behar. Beraz, ez dakit, baina legalki zerbait egin behar dugula pentsatzen dut. Eskumenen arloan aipamen txiki bat egin nahi nuk ere, trafikori dagokionan akordioa sinatuta dagoia da, pausoz pauso gauzatuko dela jakinarazi da, ahalik eta uztailaren 2026ko uztailean amaituko den arte. Nolako balorazio egiten duzu prozesu guzti horren inguruan, ze poliki egingo den zerbait izango da? Bai, nik esango nuke gehiegi kostatu dela, hamarkadak, ja. Gainera hori zen eskumen bat Nafarroako, eskumen historiko bat frankismoak kendu ziguna bere garaian, eta gehiegi kostatu da hori berreskuratzea, baina zorionez, orain esan dezakegu, berreskuratuko dugula eta gauzatuko egingo dela oso garrantzitsua Euskal Herria Bildurentzat, beti gure aldetik defendatu dugulako, gero eta eskumen gehiago, gero autogobernu indartsuago, orduan eta ongizate maila altuago ere izanen da. Ez dela nahikoa, trafikoarena berreskuratzea oso ongi dago, baina ez dela nahikoa. Duela oso gutxi eztabaidatu genuen hemen parlamentu honetan lan ikuskaritzaren eskumena berreskuratzeko ekimen bat, eta gu ez gara konformatzen, eta guk beti lan egiten jarraituko dugu eskumen gehiago lortzeko eta autogobernu sendoago eta indartsuago lortzeko. Eta amaitzeko, etorkizunari balizko begirada bat egingo diogu, nola aurreikusten duzu ziklo politiko honen bigarren etapa, eta indarrez iritsiko da EH Bildu datorren ziklo politikoko hauteskunde sortara?
Oso zaila da erantzutea begira zer gertatzen ari den azken egunotan eta gainera dena mugitzen da hain azkar, oso zaila dela esatea zer gertatuko den azkeneko 2 urte hauetan. Baina gure aldetik, Euskal Herria Bilduren aldetik oso baikorrak gara. Nik uste dut indartsuak gaude, komentatu dut hasieran uste dut kalean jendeak ikusten du egiten ari garen lana, beti jendearen eskutik lan egiten dugulako eta berriro diot jendearen aldarrikapenak, jendearen arazoak, jendearen keskak instituzioetara ekartzen ditugu. Nik ikusten dut Euskal Herria Bildu esan bezala indartsua, baikorrak gara eta lan egiteko gogoekin, uste dut bide zuzenean gaudela eta baikorra gara. Beraz, emaitzetan goranzko tendentzia horretan pentsatzen egon gaitezke? Bai, nik uste dut baiet, goranzko joera argi dagoela pentsatzen dut, azkeneko inkestak ikusi dugu joera hori eta horregatik ilusioarekin lan egiten jarraituko dugu etorriko diren 2 urte hauetan nola bukatzen den legegintzaldia. Gaurkoan jarraitu genezake gehiago hizketa, baina gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa. Laura Aznar, mila esker Amaikarekin hitz egiten esertzagatik. Plazera handia, mila esker zueri. Eskerrik asko.